Bueno, esan dugu bezala, garaileen izena emango dugu. Esatean bezala, 3-3. Julen Alonso, Eneritz Aulestia. 3 urtetan etorria eta 3 txapel, daramazkite. Baita ere, haue favorez etorri soinuakin, baina beste bikoteek ere etorri garaikurrak emateko. Txapeldu nahi, geho bukaeran eskatuko jo pieza bat. Elkarteko lehendakaridan Mikel Alkortak ematen ari da garaikurrak parte hartu dute nahi. Eta garaileai, garaikurra eta txapela. Eta txapeldu nahi, pieza bat eskatuko diogu.
Eta oain jarraian, Laja eta Alaberrekin erromeria.